Pues bueno, eso es un año totalmente diferente, pero bueno, con un solo objetivo, ¿no? El llegar a la competición bien y sobre todo con ganas de plantarme lo más arriba posible. Sí, ante todo tienes que saber que el combate que tienes es el último y tienes que dejártelo todo, porque si no, no pasas al siguiente. Y esa es nuestra mentalidad, ¿no? Es paso a paso y sabiendo que tienes que ganar, que tienes que dejártelo todo. Año preolímpico, ¿eso en qué cambia la competición? ¿Se reparten las plazas? ¿Se nota? Se nota, se nota. Se nota en la tensión, ¿no? Que la gente quiere clasificarse ya y que nadie va a regalarte nada y que hay muchísima gente, sobre todo. ¿Con qué te conformarías en este mundial? Me conformo con una medalla. Una medalla... Sí, y si es la de arriba, pues mejor, evidentemente. Pero sí, no me voy a conformar con un quinto que me dice, va, ya me vale para clasificarme, no. Quiero una medalla. Bai, azken finean, gure helburua zen, aurrera egitea batez ere, eta mundialera heltzen baginen, behintzat, kondizio honetan heltzea, eta lortu dugu, ez? Amaitzeko helburuarekin. Bai, behin hona etorri azkero, eta gainera, munduko txapelketa bat izaniz, jakin behar da, dana ematera zatozela, eta lehenengo konbatea izan behar dela dana eman behar duzu, eta guk, gure partez behintzat hortara gatoz. Joko, ezagutzen zarete elkarriak gehienak, ez? Bai, batez ere goian mugitzen diranak betikoa dira. Badaude jende berria, ematen duela, urte gutxitan gorakada handia egin dutenak, baina bai, nik uste dut goian geratuko direnak, ero garenak, beteranoak garela, ez? Eta bukatzeko Maider, zerekin konformatuko zinake hemen Istanbulen, bosgarren, hirugarren egin duzu, berriz ere hirugarren, beste koska bat igotzeko asmoa? Nahia bai, eta hori izan behar da buruan, ez? Gorengoa nahi duzula eta ez zarela edozein gauzarekin konformatuko. Kenapa bingung, Pak? De siempre.